zuirenei, tortzeagatik, eta elkarri, novela literatzeagatik. Eta, zuk aipatuzun bezala, Xabier, musikak badu bere lekua novelan, Telleria eta gero zer novelan, presentzia handia dauka. Izan ere, musika erabili dut batzutan tokiak deskribatzeko, ez? Erran beharrean nolakoa diren tokiak, erran dut ze musika dagoen toki horretan, ez? Honitzetan, musikak deskribatzen duelako, ostatuen kasuan erratera baterako, sartzen zara ostatu batera, eta segun ze musika dagoen ostatuan, hartzen alduzu, ez? Nolabait, ostatu mota edo zein den, ez? Laboa, edo ertzainak, edo urrik, edo musikarik ez badago, ez? Sartzen zara ostatu batera, eta ez badago musikarik, eta baldin badago telebista piztu ahotsakin, horrek hau nintzen erraten dugu ere ostatuari buruz, ez? Ordan hori da, musikak erabili dut ostatuak, gazteak eta iritzen diren ostatuak eta lekuak ez deskribatzeko zuzenean, baizik eta nolabait agerian uzteko nolako lokaletaz ari garen, ez? Eta musikarekin jarraituz, liburuari, novelari azpititulo bat eman beharko banio kanta bat erabiliz, patuko nioke Mikel Laboaren Baztango lurrean, baztan baitan azpitutula, ez? Izan ere, trama baztanen gertatzen da, ez? Baina ez baztan batzuendako literaturak landu duen baztan ura, ez? Lainoen azpiko baztan, edo leku bukoliko, edo turistiko, edo ez baizik eta herritarren baztan islatu nahi izan dut liburuan, ez? Hau da, persona normalen leku bat, beste lekuak normala diren bezala, ez? Eta, hor, erran nuke ere, baztanen euria egiten duela, maiz literaturan agertzen den bezala, baina baztanen ere eguzki hau ez? Baztanen bada jende xumea, eta bada jendea ezain xumea, ez? Jauntxoak eta ondimandiak, ez? Euskaldunak bizira baztanen, baina euskararen kontrako jendea bizira baztanen ere, bai. Emakumea respetatzen duen jendea bizira baztanen, baina emakumea baztertzen duen jendea bizira baztanen ere, bai, ez? Herritarren baztan, realitatezko baztan horretan, ez? Baztanen ere desauzioak ematen dira. Azkena duela 2 aste hain zuzen ere, ez? Orduan, hor, nolabait, bi baztan honitz badire, baina nik liburuan agertu nahi nuena herritarren eguneroko baztan hori zen, ez? Eta lehengoan gaurko solasalditxo hau prestatzen torri zitzaidan irudi bat burura, eta zen Txokotoko zubia, Elizondoko Txokotoko zubia, turistaz betea argazkiak egiten eta berriki desauziatutako persona zubipean bizitzen, ez? Eta eskutuan dagoen baztan hori, baina Donostian desauziak izaten diren moduan, baztan polito horretan ere bai, ez? Eta hori da, baztanen bada natura maite duen jendea, baina baztanen bada gaur egun ere zaborra errekara botatzen duen jendea. Edo zementuz, belaiak zementuz bete nahi duten jendea, ez? Orduan, liburuan herritarren baztan hori agertu da, baina aipatu behar da, ez dudala hasieratik ez da dela izan autokonstiente bat, herritarren baztan hori agertzea, baizik eta liburua idatzita gero, ohartu naiz, herritarren baztan hori agertzen zela, ez? Berriki, hori da, Elurre Iriarte Bainezek argitaratu zuen liburuxka bat, Landa eremua eta baztan literatura kontatua, eta liburuxka horren irakurketan ohartu nintzen gauz hauetaz, ez? Nire liburuan holako baztan agertzen da, eta ez literaturak orain arte eskaini duen baztan hau. Edo nire liburuan holako baztan agertzen da, eta ez olerki gintzak landu duen baztan, polit eta berde eta hori, ez? Orduan, baztan liburu, kantu eta olerkia unitzetan agertzen da,
Eta nik nire liburuan agertzen den baztan islatzeko kantu bat aukeratu dut, kasu honetan Festueken kantu bat, eta honelaxe dio, ez? Baztan alu hontan, zemento jainkoa, konstruktorako obispo eta arkitektoak apez. Zemento zurruztan etxeko grifotik, zemento arrekatik eta zainetatik. Landak zemento taurputzuak ere bai, zemento armatua agintarien buruetan. Baztan alu hontan, zemento auserki, bongiak bezala lehen, txaletak orain. Artolanden partez, etxe huts blokeak. Baztan alu hontan, zemento jainkoa, konstruktorako obispo eta arkitektoak apez. Zementua eta sosa, sosa eta zementua. Zuen aintzinamendu alua, animaleko kaka mordua. Hau da, bertako talde baten letra bat, ez? Eta nolabait erranen nuke, gustatu ala ez, baztan hau ere existitzen dela. Eta lehen erranduan bezala autokonstiente izan bada ere, baztan hori da agertzen dena Telleria eta gero zer novelan, ez? Erran bezala novela beltza da, eta niri gustatzen zait ezberdintzea novela eta poliziakoa, niretako ez dire sinonimoak. Beltza eta poliziakoa. Novela beltza eta novela poliziakoa niretako ez dire sinonimoak, eta niretako hau novela beltza da. Eta, azalduko dut geroxeago, garatuko dut ideia hau, lehenik azaldu behar dut